Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorriak Euskal Herria Bilduren albistegi honetara. Gaur urriak bost da kanpainaren hasiera. Horrek esan nahi du hemendikan aurrera ekitaldi gehiago izango ditugula. Atzo adibidez Gasteizen hasierako ekitaldia egon zen arratsaldeko 7etan. Bertan Belen Arrondok eta Laura Mintegik hitz egin zuten. Ikus dezagun bideoa. Badakigu zein den PNV-ren eredua, UPN-rekin Nafarroan ikusi duguna. Lehentasun osoa azpiegitura erraldoiak egiteari eta zerbitzu publikoetan murrizketak. Guk beste eredu bat proposatzen dugu. Merkatuetan ez pertsonengan zentratzen dena. Ez gara ohiko politikariak. Politika gileak gara, bai, politika egin, egiten eta egingo dugu, bai, baina beste modu batera. Agenda geroz eta beteagoa daukagu. Horren erakusle, Maribi Ugarteburu eta Oskar Matutek emandako hitzaldia gaur goizan Bilbon, Kutxabanken parean. Bertan, etxe kaleratzen inguruan mintzatu dira. Ikus dezagun bidi. Euskal Herria Bildu ez doa, etxe desjabetzaren aurrean beste alde batera begiratzera. Onartezina da, aldamenean dugun erakundeak, izaera publiko eta soziala izan behar duenak, egunero jendea kale gorrian uztea. Euskal Herria Bilduk etxe kaleratze bat gehiago ere gerta ez dadin neurri zehatz bat jartzen du mahai gainean, entitate publiko baten sorrera, hain zuzen ere etxe kaleratze arriskuan dauden hipoteka kasuak moratoria batean sartuko lirateke, etxe hori entitate publiko horren jabetzara pasako litzateke, eta ordaintzen ari zen pertsona edo familia zailtasun larri horiekin jarraitzen duen bitartean, hor mantenduko litzateke bizitzen, etxean bertan, baina alkiler sozial bat ordainduz. Errentaren 15% sekula gaindituko ez lukena. Epe hori igarota eta berreskuratuko balu lehengo eros edo ordaina almena, berriro ere jarraituko luke hipoteka hori ordaintzen. Asteburuan ez dugu saiorik izango. Bihar atan 3.ean egongo gara. Zuzenean jarraitu ahal izango duzue streaming bitartez gure webunean. Bien bitartean gure espotarekin utziko zaituztegu. Agur eta asteburuna pasa. Aro berria ireki da Euskal Herrian. Ezberdinak batu gara politika beste modu batera egiteko. Instituzioak jarri nahi ditugu normalizazio politiko eta sozialaren zerbitzura, herritarrak ardatz hartuta. Eta hori guztia, zurekin egin nahi dugu. Soluzioak zure esku daude. Bozkatu Euskal Herria Bildu.